Uztailaren 7an, 100.000 langile lan hitzarmenik gabe gera daitezke Hego Euskal Herrian, Alderdi Popularraren gobernuaren lan erreformak finkatutako ultraaktibitatearen amaiera dela eta. Honen aurrean, kezka larria agertu dute azken hilabeteetan euskal sindikatuek. Gauzak horrela, gune eztabaidagune nazionala greba orokorrera dei dezake gizartea. ELA-LAB, EILAS, IRU, CGT, LKN eta CNT sindikatuek naiz beste 50 bat gizarte taldek osatzen dute gune eztabaidagunea. Atzoko filtrazio baten ostean, sindikatuek berretsi zuten maiatzaren 30erako greba deialdia mahai gainean dagoela. Ainhoa Etxaide Labeko idazkariak Confebasken aurkako adierazpenetan esan du akordiorik ez duela aurre ikusten Confebaskek horrela erabaki duelako. Hala greba orokorraren garrantzia azpimarratu du. Ez da iritsi berekoa aldiz Komisiones Obreraseko Unai Sordo, izan ere honen hitzetan hitzarmen kolektiboari eman behar zaio garrantzia eta ez bestelako gai batzuei. Lan hitzarmenak eztabaidatzeko prest agertu da bai patronalarekin eta baita Iñigo Urkullu lehendakariarekin ere. Momentu honetan ez da hasi negoziazio hori, eta negoziazio egin eta gero ez badago resultadorik, ez badago erantzunik patronalen arloan, mobilizazio eszenario bat egongo da dudarik gabe. Baina momentu honetan gure prioritatea da, gure lehentasuna da, konbenio kolektiboak aurrera ateratzea. ELA eta LAB sindikatuen jarrera gogor kritikatu du ere greba orokorraren deialdia egiterakoan presasko erabakia dela uste baitu. Gutun bat jaso dugu, gutun honetan hitz egiten du greba orokor bati buruz, ez du ez ere esaten negoziazio kolektiboari buruz, eta momentu honetan guk prest gaude beste sindikatuekin hitz egiteko, baina negoziazio kolektiboari buruz hitz egiteko. Ez bakarrik gauza orokorrari buruz hitz egiteko. Horregatik, uste dugu pausuak horrela eman behar dugula. Joan Maria Aburto enplegu sailburuak greba orokorra negoziazio kolektiboarekin lotu zuen atzokoan. Mobilizazio hau gizartearen kontrakoa dela azpimarratu zuen eta Jaurlaritza akordioak ahalbidetzeko lanean ari dela ohartarazi zuen.